Gainera, Goierriko balkoia ezizenez ezagutzen dugu. Donostia hiritik 32 minutura dagoen landa herria da. Muino batean kokaturik dagoen alde zaharretik, Goierri guztiko paraje zoragarriak ikuska daitezke. Bertan 17. mendeko San Juan Bautista eliza nabarmendu daiteke. Eta Ezkorri, Aratz eta Aralar parke naturalen bista ederrak ikusten dira. Udaletxea 2001an eraiki zen. Eraikuntza berri honek diseinu berezia du. Batik bat, bere inguruarekin duen kontrastearengatik. Eta barnekaldeko itxura eta banaketarengatik. San Juan eliza, jatorriz txikigoa zen baina, 17. mendean handitza lanekin hasi ziren. 18. mendean altare nagusia egiten hasi ziren. Elizaren beste berezitasun bat bere bataiarria da. Herriaren erdigunean San Juan plaza dugu. Gurpil baten artatz baten gisan herriaren bihotza da. Parke honek Zebazelai izena du, eta parkeak 40 urte baino gehiago ditu. Kanpoaldean beste parke berri bat topa dezakezue. Zezilionia jatetxea San Juan plazan dago. Izan eta Guturrubio, Anaia Rebek 1989 zuzentzen dute. Familia, tradizioa eta goi mailako sukaldaritza uztartzen jakin izan dute. Olaberriko pilota lekua 1993an eraiki zen. Frontoi ederrau estalka dago, eta herriko naiz kanpoko pilotariek erabiltzen dute. Kanpoaldean beste instalazio eder batzuk ditugu. Era askotako kiroletan eta jolasetan aritzeko. ArcelorMittal 1996an sortu zen. Baina orduan, Jose Maria Aristrain izena zuen. Sortzaile ordiziarraren izena hain zuzen. Olaberriko herri eskola publikoa da eta eskola txikien sarea osatzen duten 26 ikastetxeetako bat da.